zelan? Hori da trutxeroa. Zein? Ah, piscifaktoria. Eta gabardinarekin egin duzula, abeste moduan. Ez beldurtu, etorren abito. Ze polita diren. Ze gauza polita, benetan. Hau da nagusia, ama, ezta? A ver, eso es. Bueno, bakizu zer jaten duten orduan. Bueno, entzun. No, ahora no. Ena, zaina. Hola, está bujado. A ver, Hartu horria. No se comerá. beitu. Eta hoe, ba. Sara, bai! Elina! Oh, Zer dituzu? Politxa, ¿te gusta etxeteko? Sara, primero. ¿Zer iruditu zaizu, Ibo? Ibo, Ibo, ¿te ha gustado? Sí. Eta zuri, Amaiur? Bai. Janire, zerbait dakazu esateko? hauntza dauka. Zer esan nahi duzu? Eh? Zeri buru. Ma, astoen inguruan zerbait, edo? Gustatu zaizu izangoa? Gaur aurrean, jarri pilatuta, ze bestelan ez zaituzte ikusiko. Lehenengo taldea, bigarren taldea. Pilatu hemen. Politori altza burua. Zertara etorri gara? Eta aurkeztu. Ibai, kendu maskarilla eta badakizu, bale? Ibai, kendu maskarilla. Dengoa daukaten gehiena mokoa. Ego enara. Eta zer egiten duen arak, Maialen, azaldu? Enara joaten denean tokietara beroa Jarraitu. Sara. Ni aurkeztuko dizuet animali bat. Zein da hau? Ontza. Aireko animali guztiak jaiotzen arrautzetatik. Galdetu iezu, guztiak jaiotzen diren arrautzeko. Jaiotzen dira guztiak. Ez, hombre. Zer jaten dut? Batzuk jaten dituzte bitxitoak. Beste batzuk jaten dute hostoa. Zer da hori? Ibo, atzerago. Zer da hori? Lepa horia. Eta erdera zelan esaten da lepa horia? Marta. Venga, beste animali bat. Xarra. Zein gehiago itzen behar du? A ber. Artzan orokalea da dioz deletari jaten duen. Deletari jaten dute eta beste bat adibidez. Belarra. Eta galdetu ea ezagutzen dute, belarra jaten dute norbait. Txaldia, oiak. Lehoiak okeno bakarrik jaten du. Ez da,